Ikuspegi aldatu du Trumpek, miliziak orain Trumpen aldeko formazio politikoak dira. Baina urrunago doa Trump, gerla zibilaren mehatxua maigainan jartzen duteneko jengaitik dira ere kezkatuak, etxai komun bat edo identifikatu duela, eta horiek dira antifasistak. Stand back and stand by, but I'll tell you Joe Biden edo deitzen da, Proud Boys-eko burua, eta berak jantzion argita garbi, pres gaude.